errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Nork kasua euskararena da bereziki. Inguruko hizkuntzetan ez dago horren antzekorik. Ikus dezagun. Jon goiz esnatu da. Jonek lan egin du. Bietan Jon da subjektua. Baina Jon esnatu da perpaus iragangaitza da. Hau da, ez dauka objekturik subjektuaren ekintza jasateko. Horregatik deklinatu dugu nor kasuan Jon. Jonek lan egin du. Ordea, perpaus iragankorra da. Hau da, badauka subjektuaren ekintza jasango duen objektua. Objektu hori lan da. Horregatik deklinatu dugu nork kasuan, Jonek. Beraz, euskaraz bi subjektu mota bereizten dira. Nork kasua K markaren bitartez gauzatzen da. Mugagabea bada, hitzak artikulurik gabe doa. Hainbat gizonek ez daki. Zenbait ardik darama. Neska askok ikusi du. Mugatu singularra berezko artikuluari K marka erantziz gauzatzen da. Gizonak ekarri du. Ardiak jan du. Neskak eman dio. Mugatu plurala osatzeko, A artikulua E bilakatuko dugu, eta ari K marka erantziko. Gizonek isilarazi dute. Ardiek zapaldu dute. Neskek dakarte. Nork kasuko galdetzaileak hauexek dira. Nork, nortzuek, zerk, zeinek, zeintzuek, zenbatek. Jarraian erakusleak nork kasuan ikusiko ditugu. Honek, horrek, hark, hauek, horiek, haiek. Eta bukatzeko, pertsona izen ordeak nork kasuan. Nik, ik, hark, guk, zuk, zuek, haiek. Letra zopa alde batera utzita, adibidea ikusiko dugu. Gurasoek umeak kalera atera dituzte. Amak egunkari hartzen du eta aitak ozkailutik zukupotoa ateratzen du. Kalean umeek oio egiten dute. Ama egunkaria utzita balkoira joaten da. Aitak zukua bi edalontzitara ateratzen du. Bi edalontziak hartuta, balkoira joaten da. Amak eta aitak topa egin eta ezpaila guztita umei begiratzen diete. Irudi horren gainean agertuko da zukupotoa. Ahotsak esango dugu. Une maitagarriez gozatzeko zukua. Ekin. Ongi azaldu du, ezta? Bai, niri gustatu zait. Orain ez du, ematen urduri dagoenik. Ez, ez, lasaitu da. Badakizu, behin martxe hartzen duenean oienek. Entzun alduzue? Bai, entzun dugu, baina zer egiten duzu hemen? Bukatu alduzu? Ez dut bukatu, komunera noa. Gustatu zaizue? Bai, asko gustatu zaigu, oso ondo hitz egin duzu. Eta enpresa buruei zer itxura hartu diezu? Antzik ere ez diet ematen. Serio, serio daude, isil, isilik. Bostetardiak dira. Enpresa buruak isilik daude. Hori seinale ona ala txarra da. Ez dakit, auskalo.
kalera atera dituzte. Amak egunkari hartzen du. Oso ondo hitz egin duzu.